Garren ariketa honetan badaukagu problema bat zatikiekin. Badaukagu Mikel, 40 eurorekin erten da etxetik, 2 bosten opari batean gastatu du eta 3 zortziren musikan. Osake badauka dirua, 2 bosten oparian eta 3 zortziren musikan. Eta galetzen digute, zenbat diru sobratu zaio guztira. Orduan, zer egin dezaket? Pues kalkulatu, zenbat gastatu duen. Bazeuzkan 40 euro. Horren, 2 bosten gastatu baditu oparietan, egiten baduzue 40, bider 2 bosten lortuko duzue zenbat gastatu duen oparitan. 40 bider 2 bosten ateratzen da 16 euro. Orduan, 16 euro oparitan. Egiten badut 40, bider 3 zortziren, ateratzen zait zenbat gastatu duen musikan. 40 bider 3 zortziren ateratzen da 15 euro. Eta orduan 15 euro gastatu ditu musikan. 16 euro oparitan, 15 euro musikan, beraz sobratu zaizkionak izan dira 40-ken 16-ken 15, ateratzen direla 9 euro. Orduan, 9 euro sobratu zaizkio, hau zen A atalan eskatzen zutena, oparitan gastatu ditu 16 euro eta musikan gastatu ditu 15 euro.